Bai, arrazoi duzue bai, Lazkaotarrok, hau ez da Lazkao. Baina ez didazu ukatuko Lazkao ikusteko talaia bikainera etorri naizela. Eta zertara etorri naiz ba, zertarako, zergatik etorri naiz talaia bikainonetara, bada Lazkaoko hirigintzarako daukagun proposamenari buruz hitz egin nahi dizuedalako. EH Bilduk badu proposamen zehatz bat Lazkaoko hirigintzarako. Hain zuzen ere, Lazkaoko udala, urte gutxiren buruan, berez jada bukatuta dauka lehengoa, urte gutxiren buruan hirigintza plan orokorra egin beharrean dago. Eta hirigintza plan orokor hori egiteko, bide bat baino gehiago hauta ditzake udalak, bate izango da bere teknikariek gidatuta arduradun politikoen arteko akordioaren bidez hirigintza plan hori garatzea, edo udal taldeak bera bakarrik ere egin dezake, beste gai batzuetan ohituta gauzkan bezala, baina egia da orain hurrengo hirigintza plana egiteko garaian, plan orokorra egiteko garaian adostasun zabal bat bilatu zutela, eta oraingoan ere gutxienez hainbestekoa bilatuko duten esperantza daukagu. Eta zein da beste bide hori, zein beste bideretatik egin daiteke hirigintza plan orokor hori? Bada, bigarren bide hori da aditu talde batek egitea, baina ez beraiek egin eta guri eman, baizik eta hiritarren ahalik eta parte hartze zabalenarekin, udal agintariak barne, udal teknikariak barne, Lazkaoko sektore desberdinetako jendea barne, guztiekin plan bat egitea. Eta plan hori egiteko, Lazkaon uste dut tresna ezin hobea genukeela, udala parte den Gerriko ikerlan bekan, badakizue urtero Goierriri buruzko gai bat izan behar duela, beka horretara aurkeztu ahal izateko, gaur egun 9.000 euroko beka da. Eta gure proposamena, EH Bilduren proposamena da, urte batean, izan daiteke datorrenean, 2020an edo hurrengoan, 2021 batean, gaia zehaztu gehiago eta Lazkaoko hirigintza plana egitea, proposatzea, aditu talde bati. Behar bada 9.000 euro ez da erakargarria izango, horretan aditua den talde batentzat eta plantea daiteke kopurua igotzea. Eta orduan izango litzateke Gerriko ikerlan beka horrek garatuko luke Lazkaoko hirigintza plana, eta gero noski udalari aurkeztuko lioke, eta udalak guri eta udal taldeari berari ere aurkeztuko lioke, eta guztion ekarpenak eginda, prozesuan bertan ere egin ditzakegu gure ekarpena, baina gero behin betiko erabakia ere udalarena izango da noski. Eta zer doain baldintza eskatuko genizkioke horrelako hirigintza plan bate egiteko aditu talde bati? Aditu talde horrek egin beharko luke hirigintza plan bat, lehendabizikoa, Lazkaon ahalik eta jende gehienaren parte hartzea izango duena. Ez dadila izan, 4 teknikari adituk, 4 hirigintzako teknikari adituk egindako plana. Ez, Lazkaon bizi garen guztion artean nolako herria nahi dugun diseinatzen denok badaukagu zer esana, eta hoien guztien iritziak har daitezela. Beraz, lehendabiziko ezaugarri bat hori izan beharko luke, ahalik eta parte hartze zabalena izatea. Bigarrena, Lazkaoko sektore guztien txertatzea, uztartzea, nolabait bideratuko duen plana izatea nahi genuke. Lazkaok badu nekazaritza ingurunetik, badu landa lurra, badu industri lurra, eta badu hiri lurra ere. Hiru horiek ahalik eta era koherenteenean ezkonduko dituena izan behar du plan berri horrek. Eta hirugarrenik nahi genuke hiri edo herri jasangarri bat diseinatzea nahi genuke. Alegia natur baliabideak eta ahalik eta gutxien erabiliko dituena, etorkizunerako egokia, energetikoki eta duen kontsumo mailagatik eta egokia izango den Lazkao bat diseinatzea nahi genuke. Horixe, beraz, gure proposamena EH Bilduren hirigintza plan orokorra egiteko proposamena.